Kaixo, guk 3. mailako Lehoiako ikasle batzuk gara. Eta gaur nola lortu dirua esango dizuegu. Kaixo, ni Carlota naiz. Ni Maile naiz. Ni Jon naiz. Eta ni Ale naiz. Zelu-orratza baten gainean etxe bat edozi 130.000 eurogatik. Egin bini denda mobilena. Egin telebistako denda bat. Egin Nintendo Switcheko denda erraldoi bat eta jarri rebagasetan. Eta hola, irabaziko duzu diru asko.